Urte bat daramat ja YouTubeen eta egia esan jakin nahiko nuke Euskal Gamerontziaren atzean zein dagoen. Eta, bueno, hasi naiz pixkat bazterrak nahazten eta batzuek esaten dute hau dala urtzai dala Gamerontzia atzen dagoenak. Beste batzuk ipatx, oso zema suaj daukan ezin du beraekin, beraz onartzekoa da. Game guztiok ezagutzen duzuen ingleseko jokutik dator hitza eta erauntsia berriz zaparra da. Hau da, zerbait azkar edo indarrez eroritzen ari dena, ez? Bai, kuriosoa, zaparradak esan nahi duena da, bueno, kopuru asko, eta kopuru asko igotzen dituen, edo bideo asko igotzen dituen euskal youtuberrak lau daude, prinsipioz. Rubius kanpoan utziko dugu oraingoz, baina The Prodigy, Robot, Ipatx eta Gan Inferno baitugu atzadenak. Game irauntzia A du, E baita ere, U ere bai eta I. Zein da faltadan bokala? O. Eta O non ikusi ondin lehenago? Robot William. Posible da Robot William Game irauntzien atzean egotea? Bueno, egia esan 3 urte bere esperientzia kontatzen duen bideo horreta basoaz eta 4. segunduan bideoa moztu iten baduzu begira zer gertatzen zaion. Pink kolorea agertzen da. Zer ikusi du honek beraekin? Bueno, game irauntzia egon aurretik bazegoen euskal komunitate youtuber bat eta Robot Williamek begira ze kolore duen. Egia esan ez da asko pentsatu behar. Aurkezpenean berean hortxe dago eskina baten pantailak eta mugitzen, dana kontrolpean edukitzen eta lasaitasun asko du, buruzagi bezala egon daiteke. Bueno, agian gehiagin azten ari nahiz neururua, ze egia esan game erauntzia al revés jarrita